Bai, egun on. Duela 4 egun manifestazio jendetsua izan genuen Gasteizen, betetzen ziren 42. urtea, martxoaren 3koa gertatu zenetik. Eta gauza harrigarria izan zen, eta hainbat jenderen artean komentatu genuen, zenbat jende pila bat bildu zela. Andra Mari Zuriaren plaza bete zen ia, eta esan daiteke 10.000 lagun baino gehiago bildu ginela. Eta gerora komentatzen zan, eta harrigarria da, ematen du gero eta jende gehiago datorrela martxoaren 3ko manifestazioetara. Eta arrazoia nik uste dut dela batetik justizia ez delako egin, eta jendea ez dago prest ahazteko, eta eskatzen du, jarraitzen du justizia eskatzen, eta bigarrenik orduko erreibindikazioak, orduko eskaerak, orduko aldarriak, aktualidade izugarria dutelako. Orduan eskatzen zan prekaritaterik ez eta lanpostu duinak, lan baldintza duinak. Eta hori da gaur egun manifestazio askotan ere eskatzen denaz. Beraz, bi arrazoi horiengatik, aktualitatea dauka martxoak 3. Eta bai, bueltatuz orain dela 42 urte, gogoratu behar dugu, Gasteizen izugarrizko industrializazio azkarra eman zela urte horietan, eta hirurogeita hamargarren hamarkadan lehenengo mobilizazio indartsuak eman ziren, lehenengo greba Gasteizen 1972an eman zen Michelinen, eta hor etorri ziren lehenengo atxiloketak eta errepresioak, baina esanguratsuena izan zen 1976an, martxoaren 3an. Gogoratu behar dugu, greba prozesu luze baten ondorioz izan zela, asanblea pila bat egin zirela, hainbat enpresatan, elkartasuna nabarmena izan zela, eta 6.000 langile baino gehiago parte hartu zutela. Eta egun horretan erabaki zuten greba egitea, greba, eta dakizuen bezala San Francisco elizan elkartzekoak ziren arratsaldean. Egun horretan goizean errepresioaren lehenengo zantzuak eman ziren, tiroak ere egon ziren goizean, beraz ez zan izan zerbait, espero ez zena, eta egun horretan, arratsaldeko 5etan, eliza jendez beteta zegoenean, poliziak inguratu, kezko boteak jaurti eta jendea, ikaratuta ateratzen zanean tirokatu zituzten, eta ondorioa badakigu denok, 5 langile hilik eta 100 baino gehiago zauritu. Datozen egunetan beste bi Tarragonan eta Basaurin beste bi langile ere hil ziren. Eta eraildako langile batek isuritako odolarekin esku anonimo batzuk idatzi zuten lurrean justizia. Hor argazki horretan ikusten dugu, eta pasa dira 42 urte, eta eskaera eta aldarri hori egin nahi dugu ganbara honetan, justizia. Han pasado 42 años y es algo, y lo vamos a pedir porque ni algo, ni más ni menos, Pedimos justicia. Este entendemos que es el mayor homenaje que se puede hacer a las víctimas del 3 de marzo. Recordaremos, quizá el grupo no lo recuerde, cómo se les concedió la medalla de oro en su momento, pero entendemos que esto es insuficiente. Hay que acabar con esta impunidad. Y hay que decirlo claro, los hechos del 3 de marzo no fueron un error policial, no fueron una negligencia. Los historiadores, analizando los hechos ocurridos, coinciden en que se quiso dar una lección a una clase obrera, en ese momento, con una fuerza, cada vez más grande y, por tanto, fue un acto de represión organizado por la élite gubernamental, por el Estado. Y, por tanto, lo que hay que hacer es establecer las responsabilidades y que el daño y que se para resarcir el daño causado. Y estas responsabilidades tienen que apuntar a los autores ideológicos y a los autores materiales de esta masacre. Todos conocemos algunos de los nombres. Hay que determinar las responsabilidades de políticos de aquella época como Fraga Iribarne o el señor Martín Villa, ambos relacionados con el Partido Popular. Eta ez da gainera, eskatzen duguna, beste batzuk egin dute, adibidez, Britainia handiko gobernuak bere garaia, orain dela 8 urte inguru, eskatu zuen barkamena, eskatu zuen, igande odoltsuan, hor, izandako hilketengatik. Eta ez zuen arazorik izan, 1972an gertatu zen hori, triskantza hura errekonozitzeko eta barkamena eskatzeko. Eta eskaera hau justizia egitearena da bide bakarra, beraz, normalizazioa lortzeko eta bakegintzan aurrera egiteko. Ezin da jarraitu gainera, eta oso arriskutsua eta lotsagarria iruditzen zaigu, batzuk egiten dutena, egiten ari direna, biktimak sailkatu. Lehenengo mailako biktimak eta bigarren mailako biktimak. Orduan hemen, badirudi batzuentzat, politiko batzuentzat, hauek bigarren mailako biktima direla. Eta adibidez, iraingarria da, terrorismoen biktimen memorial berrian adibidez, esatea hauek ez dutela lekurik. Ematen du balak desberdinak direlak. Eta bala batzu bai, edo zauritu batzuk edo hildako batzuk bai, baina beste batzuk ez dutela meritu nahikorik memorial horretan egoteko. Bueno, hau, guztiz lotsagarria da. Bueno, y yendo al camino judicial, como es sabido, la Diputación Foral de Álava y las Juntas Generales, además del Ayuntamiento de Gasteiz, presentamos una querella para exigir responsabilidades por la masacre del 3 de marzo. Hay que decir que al presentar esta querella, tanto Diputación Foral de Álava como estas juntas, entendemos que estuvimos a la altura y pidiendo justicia. Hay que agradecer también el trabajo que hicieron los servicios jurídicos de esta Cámara y, en especial, el letrado de esta Cámara. Pero, desgraciadamente, no hubo suerte. Nos topamos con un sistema político y judicial español que se niega a reconocer los crímenes del Estado, del franquismo y del posfranquismo, que le da igual que estén todavía cantidad de cunetas llenas de muertos y represaliados. Nos siguen pidiendo que olvidemos y que hagamos amnesia. Así, el juzgado de la Audiencia Provincial, a instancias del fiscal provincial, decidieron archivar la querella por estar los hechos sobreseídos, por prescripción de los delitos perseguidos. Aducían, además, que los crímenes del 3 de marzo no pueden considerarse como delitos de lesa humanidad por ser anteriores a la Ley Orgánica 15/2003, que tipifica este tipo de delitos. Extraña justicia la española, que no entiende que los delitos de lesa humanidad están por encima de las normativas y de las leyes locales o nacionales. Esto así lo han entendido en otros países en los cuales se declararon también leyes del punto final, en los cuales han rectificado y han considerado los crímenes de estas dictaduras como crímenes de la humanidad, como tenemos Argentina, Chile o incluso Guatemala. Posteriormente, sin mucha esperanza, se presentó una demanda de amparo ante el Tribunal Constitucional, pero como viene siendo costumbre, en este politizado tribunal hizo lo de siempre, es decir, contentar al establishment, al régimen español y al Partido Popular. Y lo hacía, según sus palabras, porque no se aprecia especial trascendencia constitucional. Bien, después de este esperado tortazo, solo queda, por tanto, apelar, en este caso, a Estrasburgo, al Tribunal Europeo de Derechos Humanos. Esta demanda debe de realizarse por las víctimas del 3 de marzo, no en este caso por los organismos como juntas, por tanto, esta asociación además está dispuesta a hacerlo y, por tanto, en esta moción lo que pedimos es que se ponga a disposición de esta asociación todos los servicios jurídicos, como los medios técnicos y económicos que sean necesarios para, en colaboración con esta asociación, buscar justicia en instancias internacionales. También entendemos que la adición del Grupo Araba Orain, en el sentido de que además, paralelamente, además de pedir al Tribunal Europeo, se pida también amparo al Consejo de Derechos Humanos de la ONU, pues estamos de acuerdo con esta cuestión. Mila esker, Piñón jauna, aurkeztu duten.